Munburu kapitainak oroigarria jasotzeaz gain Miribilara hurbildu diren zaleen txarlo zaparra hartu du atarian, 500. partida bete baitu gaur Endesa ligan denetik. Neurketara etorri eta berriz Fuenlabradak lanak eman dizkio hasieratik Uxueri. Rakovic gabe eta Hamiltone gautxarra pasa eta gero katxikari zen taldea hankamotz agertu da taula azpian, eta lehen laurdenean Mainoldik, Feldeinek, Baltresek eta Kurzek hasi duten lanari, jarraipen egoki eman diote gerora ordezkoek, kanpotarrak 15 puntu goitik ipintzeraino. Defentsan ezinen ari zen Bilbao Basket, eta 4 minutu terdi behar izan ditu lehen hirukoa lortzeko. Errebotean izandako hobekuntzarekin, behin-behineko susperraldia etorri da, hala ere, aurreratzeko nahikoa ez. Hirugarren laurdena hirukoen laurdena bihurtu da, 9 guztira, Uxuek 4 eta Fuenlak 5, baina Tripon Epokenek sartu dituzten aurreneko 4 esker, partida kontrolatzeko balio izan die. Taula azpiko erreferente argirik gabe, Fuenlabradaren jokatzeko erak areagotu egin du bilbotarrek aurkitu duten traba. Adoretsu jokatzea ez da nahikoa lehiakorra den liga honetan. Aurreko astean bezala talde apalago batekin amore eman du Uxue Bilbao Basketek. Etxean jaso duen 3. porrota da.